Ildurra ez du iki behar. Hemen ikustean, bai, arazoa horiek indaztianen, ziero lagatze balima, oso oso, arrisko handila do, haberi jabat itia. Orduan hemen berduna, profesionalen laguntza, eta bildur gabe jun, zeratik bestela, oso zaila da, zulotik ateratzea. Martai landu jo, berrez bizitzeko gugua, ez? Beti ez du pentsatu bete bere burua imini matia, baina terapiakin, jendiakin da hola, lana hemen iten nahi dian abekin, oso pozito, eta bueno, beha ikuste dula, ba, lana horiek ez bali mea egiten, ziaro zaila dela ateratzea. Orduan laguntza dau oso importantea da.